familia funtsezko zutabea da buru osasuneko arazoak dituzten pertsonentzat. Hori dela eta, Agifesen senideak banaka naiz familian elkartuta hartatzen ditugu. Gure helburua da pertsona bakoitzari beharrezko laguntza ematea, harremanak eta bizikalitatea hobetzeko. Elkartera lehen aldiz hurbiltzen diren senideek, beren egoera pertsonala eta familiarra bideratzeko behar duten informazioa eta orientazioa jasotzen dituzte. Gainera, laguntza eskaintzen diegu izapide sozial, ekonomiko eta juridikoekin lotutako gaietan. Horrez gain, tailerrak eta hitzaldiak antolatzen ditugu, buru osasuneko arazoak ulertzen eta sortzen diren zailtasunak hobeto kudeatzen ikasteko. Banakako zein familiako laguntza psikologikoa ere eskaintzen dugu, eta hainbat laguntza talde ditugu Gipuzkoan. Taldeko saio horietan, osasun mentaleko arazoak dituzten pertsonen senitartekoak eta zaintzaileak elkartzen dira euren bizipenez hitz egiteko, elkarri laguntza emateko eta beren egoera familiarra hobetzeko, buru osasunaren errekuperazioaren ikuspegitik. Horregatik animatzen zaituztegu gurekin hitzordu bat hartzea, gure elkartera hurbiltzea. Bertan aurreritzi gabe entzungo zaitugu. Eta ahal dugun guztia egingo dugu, zure familiaren osasuna errekuperatzeko prozesuan.